Bat, bi, zuek isilik mesedez publiko, Bat, bi eta hiru, denbora, lehenengoa hori da. Munduko zerealik landatuena. Isilik, Matxa? Ez. Paso. Ardoa da, Hurrengo hieroglifikoa, inguruko mendi ezaguna. Izazpi. Izazpi kende, izazpi, ondo, eta hirugarren hieroglifikoa, Aiton Amonena, gurasoena, gurea, gure ondorengoena. Txinoa ez. Antzina. Antzina ez, oraino. Belaunaldia esan, belaun, eta txinoak ardia, aldia, belaunaldia da. Gurasoena, gurea, gure ondorengoena, hori gana belaunaldia, bai. Zaila zan? Oso zaila. Atreko! Arbela buskatu duzu, gaza, iberren da. Buskatu da zegoen. Buskatu da zegoen, bale. Esimolak izan dira? Seguro? Bere izango dugu, zuekin, Esimbola, ez egitik, nazi guztiak dela orain, pelio lasai. Zen diru hieroglifikoak, Prest? Bat, bi eta hiru, lehenengoa hori. Amerikako herrialdea. Hau sortza da, Paso. Amaika ez, Jamaika. Amaika, HJ bihurtuta hurrengoa, udako frutu goxoa. Udari. Ez? Ez. Zer da hori zaizatik ikusten no? Gerezi. Gerezi, ondo bai. Eta zerbait lortzeko gogor saiatu? Zer da Jotake. Jotake, ondo bai, bueno. Vale, baino, hieroglifiko. Denbora solik zuen. Haupa mugi, prest? Zuen hiruak ontsi ikusiko ditugu. Bat, bi eta hiru, lehenbiziko hori, jantzi mota. Ez, jantzi mota. Paso. Galtzerdia, galtzerdia. Zenbakia. Amaika bai. Eta azkenekoa, nolako zaporea dauka? Arratza. Mikatza, bai, oso ondo. Arkatza, mi bihurtu, mikatza. Bai, oso ondo, mikatza zen, ondo. Eta azkenik, gat, batean, gat. Zuentzat ere hiru hieroglifiko. Bat, bi eta hiru, denbora lehenbizikoa, itsasontzian dago. Paso, pirata zan, pirata. Hurrengoa, sabeleko mina dugunean hartzen dugu. Hau errazala, Ez da aspirina. Sabeleko mina dugunean, zer hartzen dugu sabeleko mina dugunean? Manzanilla, baina euskaraz nola da manzanilla? Irakurri hor da hona, zer hartzen du hor? Kamamilla, K-amarmilla, eta jarreak entuta da kamamilla, Bueno, horreño, beste atere baztego, baino denboraz ezkera. Zer? Oain, eman gauz elkapena leheniko. Gero beste mikro hain ditugu jarraien, bale? Zerriko eta haupa mugi ia berdituta, puntu batea baino ez, zerba xeago, eta gat, zerba xeago duzka, baino gandi, proba hartu hori. Azkeneko baina posten dagoa, beraz, gauzak alda daitezke, denbora gutxian, Damantzat, dama da parte batea beti, beti dano, bale? Orduan, lehenengo argazkia da, hau, zein dakizerban? Zakizuen horrete? Ez, zakizuen. Horai?
Bakizue? Ez dakit nio, zer da? Isilik eman bezez baita, Oain bai ez? Ez da, bakizue? Bueno, beste golpea, no beste golpe bat? Orain? Zer da hori? Naizta, gaizki jarren gero, zatik oin zidezko izan asko, bai, gero. Idatzi eta esan, gero naizta akatxain aukera hau jarraitzeko, Ba, etxein zuen, idatzi zuiko arbelen. Zer bakizue? Zuek ez? Zan hau gizue? Ba, idatzi arbelen, idatzi dagoa, Bale, dano idatzi dugu? Bale, zer da, kakutzen zara zuek? Desertua, zuek? Ondartza, zuek? Ondartza, zuek? Sahara, bale, ez da, egitako ez da bat. Bale. Beste kolpe bate? Bueno, baina gorreina, ez? Ez dakizu zer da? Ez. Bale, beste kolpe bat. Idatzi horren, Bale, zein aquí, zue bai, zer da? Egipto, bueno, Egipto berez ez da, Bagizue, bueno, beste golpe altuko dugu arrazia, Dano, bizue, venga, dano, idatzi zer da? Piramidea, zure bai? Vale, venga, hori izan, Puntu banaketa, puntua, vale? Gauzen abezkez puntua. Piramidea, vale? Piramidea, ikizu dutxak ez dira ez da, Bueno, hurrengo abezkez puntua, Lau daude, vale? Bai? Zer da? Honekin bakarrik jakin daiteke zer da, Honekin bakarrik jakin daiteke zer da. Idatzi ez duen? Eskutu. Bale, zein aquí? Zue bai? Idatzi, ez dakizue? Zer da? Antio, bai, hori izan? Hori izan? Antio izan, ondo? Bueno. Bai, abilak, Baina, txibatu baina, publikoak, Horreko, beste mila horretik, Bueno, baina pentsa dago, zer da, ez dakizu, ez dakizu. Txotxo, irazten nahi dira. Irazten bat zuen, bakizu zer da? Mendia zuen zer gara izuen? Beroki. Ez, entonces beste. Vale, beste golpe bat, Txotxo, irazten dago zerbait, bueno, da nio zuen, bintzat, Irimo, zuen zer gara izuen, friku? Izazpi. Ba, irimo da, Irimo da. Ondo. Eta azkeneko argazki ezkontua. Animo, Bueno, leheniko beltza da bana. Zer, bakizue? Bera, a ver, zer bakizue? Izazpi, bale, ez da izazpi. Bueno, ez da izazpi, ez da izazpi. Bale, ziko denbora da iazti argi arroten, bale? Ez da... Aquí, seguro, está aquí, va. A ver, Idatzi arroten, Soy nada, ya no creo que ya esté. Esto que ya te lo suelo,
Bale, hano gehatzena? Zer jarri zuen? Santa Barbara. Santa Barbara. Zuek? Beloki. Bale, ez da, ez batez beste. Beste golpe bat? Nengo dio? Zer da? Arrantzazu? Zuek? Ez dira zer? Abai hori da, arrantzazua, Bueno, Soto. Oye, sí, bueno, proba porque hablamos un técnico de vuelta, proba, Hortxe bat, zaukagu bi lastriku. Eta zer da zer. Gara, ikusia hartzerago, baina, bueno, haindik aukera dautazu, Buelta bateko markagarioa, Gogoratu azkeneko proba, apostoa ingartzen da, eta hor, gauzak aldatu bidetazioa, Aino, orain, imintzio gako proba ingo dugu, Imintzio bat, dorri lehenengo imintzio badia. Vale, estoy mirando aurrera dela, eta, telebistak izu behar da, Kendu dugu, bat. Vale, bizi, tokarko ez du, elementu izango da hori, vale? Ea, denbora! Esan, mikrofona, Urrundia. Ez. Payasoa. Ez. Ilekikurra. Ez. Urrundia. Kareta. Kareta ez. Baina ez da urruti, Txapela. Moñoa. Xini, mesedez. Ilekizkurra. Ilekizkurra ez. Beluga. Xini, Beluga, zen behiratu horre, behiratu beste bat ingo hori ez, Hori ez, hori, behiratu horre. Venga, behiratu behari. Etxea. Etxea laka. Gaztelua. Xini behar mesedez, ez da garrazitik, Ez da garrazitik, poroan, ez da. Ea, tenkuko izolaria. Ea, pillo, alerratu duzu, hori. Bai? Ea, behiratu, behari eta denbora. Nahi zuen, Etxea. Ibarruraka. Elisa. Despertadora. Elisa. Chorizo y lo. A ver. Oyala. El loco rata. Vale. Etxea. Redondo ahí da, Bai, errota, ondo modu. Venga, hori, Venga, ánimo, pollo. Erentzua ez da, hasi ez da inezioa zen, Hau gubi, den bizimarko duzu, hori. Bale? Ba, miteiru, denbora. Ez du ikusi. Bai, gereziak, bega horrea, hori. Bale? Venga. Olatua. Itxasua. Isilik, ez esan, venga. Bega horrea, beste animo dugu, hori. Ekintza, venga.
Ez esan, mesedez, Lortu. Prestatu. Ebak. Isirik, mesedez, isirik. Bai, jamana zorroztu, behiratu aurrean. Bueno, hori epaile gero duzu ontzat eman odez. Olatua. Salto. Guztiatu. Ez da, zehazki. Submarino. Bueno, urpekaria zan. Venga, isirik, mesedez, Hori da. La banana, ikusiko, gainoa esan dute hortik eta azkenen alborek eta gabetzea. Eta azkenik etorri jateko pintzelaria. Inbarko dugu publikori gabe, ez dakit, egun ematen, Ea, jateko besteria aurrera biratu eta lehenbizin barko duzu hori. Goiko testuari publikoa duzu? Bai ez? Bale. Ba, demora. Biratu beharik, bero beharia. Aizkolaria. Ez, aizkolaria ez. Esan zerbait, garritu esaten gauza lehak ere aldatzeko estela. Konpondu. Zer? Konpondu. Ez, konpondu ez. Bueno, garantza zan. Bueno, horraino oso ondo, Eta, bueno, ikusiko azkeneko aldiz, eskapena, azkeneko porra baino lehen, bai? Zutarko dalago apostua, bale? Bueno, ez da asko aldatu. Hau pagu jarretzen horretik. Iriku. Bigarren, baina oso puntu gutxi landea dago, Beraz horretik. Ordu, noi, Ea, kaso bizan egin. Aposto egin horretik. Aposto egin baino lehen. Zer bat zer reprogontarako izango zuen laguntza. Ordu niko gara zuen tablaura, zuen aita, ama, lagun nahezen bat, nahezen norbait, persona entzun bat, niko gara zuen, beka. Segi, norbaiten bila. Automarken sorterria. Automarkak, eta automarkak nungo adian izan bat da, bale? Aukera AEB, Amerikako Estatu Batuak, Japonia edo Erresuma Batua. Estatu Batuak, Erresuma Batua, Inglaterra edo Erresuma Batua eta Japonia, bai? Argi? Ba, lehenengoa, Buik. Nungoa da Buik. Estatu Batuak, Japonia edo Erresuma Batua. Inglaterra edo AEB. Estatu Batuak, AEB. Bigarrena, Toyota. Japonia. Hirugarrena, Bentley. Erresuma Batua. Erresuma Batua. Laugarrena, Rover. Erresuma Batua. Lexus. Bosgarrena. Nuko da Lexus. AEB. AEB. Seigarrena, Dodge edo Dodge. Dodge. Erresuma Batua. Erresuma Batua. Eta azkenekoa Jeep. Japonia. Zer? Estatu Batua. Bale. Aukera aldazue, zuen emaitzak berriz pentsatu eta zuen alduan ez aukera emango aldatzeko bain, Zuen esan baldin bat zuen gaizki o batute seguro edo, aukera aldazue aldatzeko, Horaxo utziko doan bezala? Bai? Ea, emaitza ba, Buik, Amerikarra da bai. Toyota Japoniarra. Bentley, Erresuma Batuko automarka da, ondo? Rover, baita ere. Oingoz danak ondo.
Lexus japoniarra da. Toyotako luzizko marka da Lexus, Dodge, Amerikarra ez da resuma batuko, Amerikarra. Eta azkenik, Jeep, hori da Amerikarra da. Bueno, maizatzuk ondo, beste gaizti gero uste du apostuak zer garri ezen apostu, bale? Ea, segi ezagun, triko taldearekin, laguntzaile eta guzti gainera bain. Eta zontzako, bigarren panela ordenean dagoena, hau izango da. Hau ere oso horretza aurreko bezala. Lurraldeen izaera. Lurraldeen izaera, hau da. Aspaldikoa, gaur egungoa edo asmatutakoa. Lurraldeak, lurralde izena, aspaldiko, gaur egungoa, asmatutakoa, bale? Lehenbizikoa, Babilonia. Zer, aspaldikoa, gaur egungoa, asmatutakoa? Aspaldikoa. Aspaldikoa. Bigarrena, Itaka. Aspaldikoa, gaur egungoa, asmatutakoa? Asmatutakoa. Hirugarrena, Eritrea. Aspaldikoa. Gaur egungoa. Laugarrena, Alexandria. Aspaldikoa. Aspaldikoa. Bosgarrena, Macondo. Gaur egungoa. Seigarrena, Sodoma. Aspaldikoa. Eta zazpigarrena azkenik, Obaba. Asmatutakoa. Bueno, ea. Itaka aspaldikoa. Itaka aspaldikoa. Espainiak eta zona aldatuko du. Bale, beste guztik, lagun bezala guztiko ez behar du. Baina, lehenengoa, Babilonia aspaldikoa ondo. Bigarrena, ez dakiz izan, Itaka gaur egungoa da. Itaka Greziako uarte bat herri xelebre da gaur egungoa, Itaka. Eritrea gaur egungoa da baita ere. Alexandria gaur egungo Egiptoko kostaldeko herri bat edo da. Gero protestak beha Macondo asmontako da, Macondo da García Márquezen novelako herri irudikari hura. Nire soledad, nobelakoa. Sodoma aspaldiko herria ondo, eta Obaba asmontakoa da baita ere. Bueno, beste gaina panela dueke, gaur kontan, Inaga da, hori da, inaga da. Ea horrengoa, Zuentzako oso panel erreza, Jarriko dugu. Hirugarrena, ordenean. Zuena da materialen litro baten pisua. Materialen pisua, dezimetro kubiko baten pisua, material batena. Hau da, esne klik baten pisua, material horretako izango bali. Dezimetro kubiko baten pisua, bale? Orduan, aukerak kilo bat eta 5 kilo arten, 5 eta 15 arten, 15 baino gehiago. Materialak, Berun dezimetro kubiko batek, zer pisu dauka, kilo eta 5 arten, 5 eta 15 edo, 15 baino gehiago. Beruna, plomo, beruna, venga, plomo. Bostetik 15. Bostetik 15. Merkurio dezimetro kubiko batek, zer pisu dauka. Bostetik 15. Urrea, zer pisu dauka urrea dezimetro kubiko batek. Eto sekulo honi urre dezimetro kubiko bat eskutan? Esan. Kilo eta 5 arten, 5 eta 15 baino gehiago urrea. Batetik 5. Batetik 5. Zilarra. Batetik 5. Platinoa. Ez da izite.
Zer zaila? Agarreza? Bueno, hostia, bater ez da oso horreza, panel guztia pixka zaila, baina, bueno, finala da, azkeneko proba da. Animo! Batetik bostea, platinoa, marmolak, bai, dezimetro kubiko, osea, esne brik baten izango lehen baitu zela marmolezkoa, dezimetro kubiko baten bixoa. Azkenen bere densidadea, bere... Bostetik amabostera. Bale, eta azkenekoa, aluminioa. Batetik bostera. Bate bat atatzeko aukera? Bai. Ondo gozai. Beruna amabos baino gehiago. Bueno. Ea, ez ezagun emaitza, bain ezagik ondo zen zuen, baina bueno, kusiko ditugu poliki. Lehen bizi, beruna, bost amabost arten ondo, berunan dezimetro kubiko baten pixua 11,3 kiloa, dezimetro kubiko bat, berunezkoa, Merkurioa, bost amabost arten. 13,6 zaitzen zuen, bost amabost arten, no, bai, oin artetik ondo. Ez? Eta ezti. Bueno, Espainia ondo behaputa du lasai. Urrea, amabost baino gehiago, urrea oso bizitxua da, Urreak, 19,3 kilo dozka, dezimetro kubiko batek, 19,3 kilo, urrea. Zilarra bost amabost artean, zilarra. 10,5 kilo, dezimetro kubikoak. Platinoak amabost baino, zer? Ez, bueno, hori dira maitza ondo badena, gero paiek apunta duzuen zu izan dakoa, Bai, bueno, ezki ozakit, batona bezkin ez duzte. Platinoa, amabost baino gehiago, 21 kilo dozka platino dezimetro kubiko batek, Marmolak, bat abost artean, marmola ez da oso bizitxua. Zehazki izan da, marmolak 2,7 dozka, 2,7 kilo dezimetro kubikoak, eta aluminioak ere, horako zerra 2,7, 2,8. Bueno, oaingoz panel guztiz ondo ez du inok egin, beraz, aposto ez egarri zuen horrek izango du eragina, zurraski bukerako maizen, Eta azkenekoa, kat taldearen zat. Azkeneko panela, gazten dana. Bakaso hontan, zuentzako izango da. Elementuak eta dagozkien jarduerak. Elementuak eta dagozkien jarduerak. Hau da. Zuhaitza peia edo lurra. Boa, zer ez, Orduan, lehen bizikoa, imatu. Jarduera bat eta zer elementuri dagokio jarduera hori. Imatu. Zuhaitza. Urrengoa, aitzurtu. Lurra. Aitzurtu lurrari dagokio. Hausnartu. Hausnartu. Zuhaitzari behiari edo lurrari. Behiari. Korratu. Lurrari. Jetzi. Behiari. Marro egin. Behiari. Eta goldatu. Lurra. Bueno, ikusten panela hau. Zer erzagoa? Asko zer erzagoa, bueno, esko. Bueno, ikusia zoki barra baita nazartzeko, eta girik. Imatu zuhaitza indar da hori da. Aitzurtu lurra. Hausnartu behia egiten du, kantadero, bale? Horratu lurra ondo. Jetzi behia. Marro egin behia. Azkeneko azien zen. Goldatu lurra. Panela ustetu ondo dizela osorik, Gorrezkan hau, Beraz, erakutsi zuen apostuak. Erakutsi. 100 puntu zuen mokoan, zuen zenbat. Berrebo, zuek. Zenbat? Erakutsi egotxi. 40 marra hori, zer hori. 40 marra, 40 jartzen du horre, 40 jartzen du, Hau zer da? Repaile, iraku zer da hori. Hemen jartzen hau 40 marra, ez da gitik. Gazte berreu, jokoan, bueno.
Oain txego azkeneko epaia, eta bueno, saria banatzeko uste, udaletxeko ordezkariak torri dira, ez? Aitor eta Aitor Otegi, uste torri uste, eta zain zumarrati epaia Mikel Lauragón, Mikel Serrano, Zumarra Bakatea, hemen gaude, Aitor Otegi, eta Mikel Serrano, Zumarrako alkatea, eta beraiek paso gana urtiko duna da, gaitza, ikusi azkeneko gaitza, azkeneko moruak eragin handia izan du, handia. Txalo gero bat, gaurko laguntzaileei, laguntzaileak gero. Zerako da, bueno, abetxako zerkarpena, Zantez, azkeneko pro honek eragin handia izan dula. Baitzuzen, gaurko irabaznean, izan dalako, lepo bago breo, ikustara izango. Izan da, Kat taldea, azkenean. Kat taldea, taldea, haukagun bi, horra postu handien ez duen, bagin oso altzut askotu, eta duen puntu pila aldez duen. Horrelako jokoa, ibazar, daukagu, etorri igualen taldea, igualen izudura, eriko taldea, komizuriko. Zuentzako, igualen postuan, zer batea, bigarren postuan. Eta hortengo Miguel Uzeko irabazteak, €1 erosketa txartena, Zumarra Gutxiko denetan gastatzeko. Kat taldea izan da, hortengo irabaztea. Dia horrela berandu bezala, beste ekitalde atzenikoan. Akorduta ez dela horren, zen horren. Haretik eta Aitor egin. Hori, akarri ekitalde horren, dia zego hori aurtengo, ezken izeko lautan egin hori.